Bueno, eta kamaran bestalde, horzen daukagu, Belen Urrutia. Arratsaldeon, Belen. Arratsaldeon. Bueno, elbeteko osatua, elbeteko posada, itxik, ja pentsatzen dut aspalditik, eta honek ze eragin, ze ondorio ekarriko dizkizue? Bueno, bai, guk martxoatik 14tik ja hortik geroztik etxe dago, eta eragina, bueno, pues, larrienak ekonomikoak dira. Ba hori, reserva gutxiak bertan bera gelditu ziren, bai hostalakoak, bai jatetxerakoak, eta, bueno, oraindik maiatzean dugun erreserbak, oiniken jendea, ba hori, iduri du, esperantza baduela hau pasatzeko lehen bailen, ze oraindik badire zenbaitzuk ez zutenak anulatu, baina, bueno, anulatuko dira denak, eta, bueno, pues, eragin larriak, ekonomikoki noski baiet, eta, bueno, etorkizuna, pues, pixka bat latza ikusten dugu, gure sektorien. Bai, gainera, erraten da ostalaritza, bai ostatuak eta bai jatetxeak azkeneak jarriko dituzena martxan izango direla, dena den itxaropena baduzue, ez badi joa bintzet koronavirusa goitia neurriak jarriz eta horrela igual izango duzuela lan egiterik zerbait, hilabete hauetan? Bueno, nik esperantza pikin bat banuen ikusita Txinak nola hasi zen martxan ja, 2 hilabete barru hasi zen martxan, pizkanaka, pauso eta neurria jarrita, orden uste nuen, pizka bat, ez dakit hiri horiek izango zirela pizka bat gure ispilu ez. Egingo genuela, beraie bezala, beraie ongi adira egiten eta ongi edire martxatzen, bueno, pues gu gauza bera ez, baina iduri du, pues ez dela berdin zein, ze gobernuak oraindik ez du sobera argi nola ereki behar duen, nola nori eman behar dion pausua lehenik erekitzeko, guk ondarrak izango gara, baina ez dakite ere beraiek nola patu gure negozioak martxan, eta horren, bueno, pues hortik ikusten dugu, pues incertidumbre pixka bat, ez? Pues eso, gobernuak ez badaki nola eta bertzetokietara ere ez badugu begiratzen, bueno, pues pixka bat sentitzen gara pixka bat atzenduta edo ez dakit pixka bat bakarrik, ez? Bai. Bueno, zuek sektorekoak egoten zarete honen inguruan, pentsatzen dut elkarren artean hauni solasten zaretela, ze neurri ikusten duzue bai edo bai jarri beharko dituzuela irekitzen direla berriro bateak? Bai, bueno, elkartekidea naiz zenbait elkartetan, hemen Baztanen eta baita Nafarroko elkartetan, eta, bueno, badirudi, neurriak izango direla, distantzia, gorde distantzia, bat bertzekin, hori erra nahi du, gure jatetxetan, bertze komedoria edo bertze modura jarri behar dugula, hori gaur ikusi dut aizirela aipatzen metakrilatoko pantailak edo bat bertzetik eta pixka bat horrela, neurri distantzia, segurazki ere erabiliko behartuko dugu maskarillak eta guantiak eta horrela, baita ere murriztu gure mailak, ze kopurua azkenean, hainbertze distantzia duki behar balme dugu, maila gutiagokin hasiko gara bere lehenizien, eta, uda partia martxan jartzen baginen, baginen aukera pixka bat terrazara atratzeko, gure kasuan, terrazara atratzeko, eta nire, behar diren neurriakin, zerbitzatzeko, baina, oraindik ez dakigu zerrez, Orduan horri izaten da, izan daiteke, diot, maila eta mailan artean manparak, eta gero diozu, eman dezagun mai batean lau, famili berekoak izan edo ez, baina, lau daudela, horiek ere, metakrilatozko pantalla beharko dituzte? Hala iduri du. Guk uste ginen utzi behar zela pixka bat distantzia mai batetik bestera. Orden, eginen planteatzen pixka bat biombo bezalako separarode batzuk edo mai batetik bestera. Baina, iduri du orain, bat bertzetik, naiz eta familie berian koak izan edo laguntaldea berbera izan, iduri du hortan ere izan behar dugule, distantziako neurriak hartu. Zakit, zenbateraino ailegatuko den edo zenbateko neurriak eskatuko digute, baina, hasi gara pentsatzen, prez egoteko, zuzteko ondar momenturako, noski baiet.
Orduan izango litzateke lauko mahai batean, olako gurutze bat bezalazko metaklatozko gurutzatu bat, eta erten aldaia bakotxa bere tokia, bere kaiolan dago. Olako zerbait, kartak ere gara pensatzen, nola jarriz, esaten dute karta digitalak jartzeko, baina klaro hortan izan behar zen inbertsio handia, hainbat karta mahai bakotxan dako, dena digitalak izatea, inbertsio handia, eta klaro, hoetan ez gaude inbertsio handirako. Egerteko. Así que ez dakigu. Eta gero bertzaldetik, zerbitzen da ona, pentsatzen dut guante, maskarilla eta horrelakoakin? Bai, pentsatzen dut gure jatetxeko irudia aldatu arrela erabat, denak maskarillakin edo guanteakin zerbitzatzen, eta guk aldatzen ere berdin. Hau da, ez dakit, baina, ez dakit, arreta egiteko bezero bati, ez dakit, manera hortan izan behar den, edo nola izan behar den. Egerteko ez dakigu, egera elkarte diferentatik ja hasi direla deitzen, ja berria zenbat jende ari garen lanean, zenbat maskarilla beharko genuke, zenbat guantiak eta baita ere batak eta lako gauzak, ze adibide negoziatzen pixka bat enpresakin eta Nafar gobernuakin pixka bat prezio on bat hori lortzea gunetako, zer azkenian erabili behar dugu maskarilla pilo bat, egunean zehar, baina baldin medire 4-5 ordurako bakarrik bakotxa, pensazazu, pila bat orden, prezio oberena, orden, esperantza pikin batekin, orden galdin du, inozente galdin genuen ez, hori erren nahi du, ereki behar dugula fite da, baina ez da horrela, zaigara pizke prestatzen, gero ondarreko momentuan denok batera ez eskatzeko eta ez izatzeko, ez? Eta bueno, horrela. Orduan, denetatik entzuten da, batzuk ekainerako, beste batzuk abuzturako, itxusiena ikusten dutenak erten dute luzera gora indik, beraz, hor pensatzen dut, koronavirusen evoluzioak berak, igual markatuko duela pixko bat baita ere, noiz erekiko diren ostatuak eta jatetxeak? Bai, pensatzen dut, baietz, azkenian, hori, gelditzen badire, eriko purua ja pizket plano, pensatzen dut, eta irauten badu denbora, zer, esaten dute, hori, 14 egunez iraun bar duela kopuru bat, ez izetia positibo toki batean, hori nahi du, ja, pizkanaka igarela, hori, gainditzen pandemia, hau ez? Hori esaten dute, bakarrik gelditzen dena da pixka bat, gaudela gobernuaren esku, ez? Ez da berdina, nik pensatzen dut, ez dela berdina ere, hiri batean hartu behar diren neurriak, eta herri txiki batean edo leku ruraletan hartu behar diren neurriak, ez? Batzutan ez dute bat bertzekin zentzurik, adibidez, ganden astelenean enpresa honitz hasi ziren lanean hirietan eta horrela, eta denok bidaiatzen metro batean. Eta denak elkarrekin. Orden, adibidez, nahiz eta epiz izan, guantiak eta maskarillak, metro batean bidaiatzea hurbil zaude, hor ez dago distantziarik, neurriko distantziarik, orden, erten duguna metro batean bidaiatzen alba da, gure jatetxetara, noski baiez, neurri on bat hartute eta, kontrolatzea aigarin hartzen neurri eta gaizki ari bagara egiten, zuzentzeko eta horrela aukera eman, eta baina, bederen hasi lanean. Uste ginun, hau den hasi zelaik, ekain aldera, hasiko ginela ja pixka bat, ja martxan, baina orain iduridu, uztaila da abuztua izango dela. Baita ere, herriko besta guziak ez dira egin behar, eta pixkanaka hasi dira herri guziak ere iragartzen hori, ekonomikoki aurten izan behar da, galera handiak. Baina, bederen, lana egiten maginon, kubritzeko kostuak, gure gastuak, ez zen gaizki izango. Gero bertzaletik, badaude, baita ere zuk eguneroko bezeroen artean erran behar, hainbat langile dituzula, edo langileak izaten dire, gaur egun ja baita ere lanean ari direnak, eta lehenago zerbitzu hori zutenak, orain hori nola badago, edo kudeatzen duzen modu batean, badaude langileak non eskatzen dizuten, haizu nik etxean jateko behar dut jan eta hola, edo hortan ez duzu zerbitzu hori eskaintzen belen?
Ez, begiratu ginen hasieran aberrieten alginun, baina, bueno, azkenean kusi ginen, bueno, pues, neurriak hartu behar ginula, denok nik adibidez ere, eta denok bezala, badugu etxeetan, gure amak eta gure, bueno, gurasoak, nahiko adinekoak, eta, bueno, kusi ginen neurri lehenizikoa izan martzela, beraia izan zaintzea, eta, bueno, erabaki ginen estea. Gero izan ginen aukera, pixka bat begiratzeko, sanitariokoki nola dagoen afer hori, etxera eramateko bazkariak eta horrela, baina momentu honetan ez dute funtzionatzen informazioa hartzeko edo bueno, horrelako zerbitzua emateko, eta bueno, momentuz ere jendea ere ez da hurbildu gure gana, eskatzeko baianaria. Ni bai, zenbait bezer hori eskaini diet, nahi balimezuten, tosten zirenak igual egunero bazkaltzera gure etxera, nahi balimezuten, hori, bidaltzea egiteko eta bidaltzea etxera, pues prese egongo nintzela, baina, bueno, momentuz ez dute enkargorik hartu. Beraz, nolabait ere jendeak ere hartu dugu gauz provisionala izango baliz bezala, hilabete bateko, eta horrek orain pixkoat leku hartzen kostatzen ari zaigu, ez da? Kokatzen non gauden. Hori da, azmentan uste ginen izan martzela denbora pikin baten dako, oso gehi egunen dako, eta hilabete bat gehienez, eta hori pensatzen, bakotxak gai izango zela beren etxetan gauza egiteko, baina orain aida luzatzen, orden, hemendik aurrera ez dakigu nola jarraiteko dugun agian, balime dute eskaintza, nahiko, igual pensatzen dugu, baina, egidak, jarri gara departamentuekin harremanetan, hori, higienikoki eta nola kudeatu, hori, bazkari eramatea etxera edo ez. Horren, momentuz, igual, da lana gehiago paperak egitean, ez denboraz, gero igual, gauza bat ez dena luzatzen, horren ez dakigu, momentuz ez dakigu. Beraz, momentun ez diozu atera bidirik ikusten, da berriro normalidadera itzultzea izango litzateke, hori ez, jatetxetako ateak ere irekitzea, eta hori izango litzateke zue bezalako jatetxe baten dako bizkoat, zuek eta gainerakoa pentsatzen dut, soluzioa ez da? Bai, izango zen soluzio bat, egia da ere gizarte aldatu behar dela. Eta orden pentsatzen dugu ere, konsumitzeko moduak aldatu behar direla. Orden, biharko gara ere pixka bat adaptatu gizarte berri honi. Eta, bai pensatzen duzu pixka bat, eta ja prestatzen ari zara, baina da, ikusi beharko dugu nola bueltatzen den jendea. Nola konsumituko duen, zenolako ohiturak aldatu dituen, edo ez, orden, adaptatu egin beharko gara. Beti krisi guztietan, beti ikasten dugu nola paitere, nola bideratu, eta ikasten dugu hau nitz, orden, pres gaude, formakuntza pixka bat saiatzen ari gara, online egiten ere bai, baina, ikusi behar dugu nola bueltatzen den gizartea, zenolako, ekonomikoki beraiek ere nola dauden, gastatzeko edo ez, nola gastatuko duten, nahiago dute gastatu pixka bat, baina kanpoan igual hartu, edo, ezakit, ikusi beharko zen, aberria nola, jendea nola bueltatzen den, ze asmoakin. Erran behar, Belen Urrutia Arras berritzailea zarela sukaldean, gure ikusentzuleek hainbat aldiz ikusten dute, eta jatetxera joaten direnak baita. Zerbait berri, asmatzen ari zara baita ere, sukalde mailan, edo momentu honetan erran dezagun burua lasai uzteko momentua da? Beti nago zerbait pensatzen, plater berriak asmatzen, edo saiatzen bederen, gertatzen zaidana da, oraingo elikagaiakin, platerak egiten aldutela, baina gero, astekin, elikagai horiek ez zutik zein, adibidez orain, alkatxofak eta zaintzuriak edo esparragoak, puri-purian daude, ekain hartio. Claro, orain egiten altu platera beraiekin, baina gero ekainan ez dira izain, orden, asmatzea zerbait ola pizket orokorra, zaila egiten zait, baina, ari naiz bilatzen informazioa eta plater berriak probatzen eta horrela, baina, niretako bakarrik eta, nire familien dako. Orden, bai, zerbait egin dute, zerbait egin dut. Suertea izain dute horretan. Beraz, erran, zu beti temporadako janaria erabiltzen duzu haunitz, baitere hurbileko janaria, zure ustez, ohiturak aldateko dira alde hortatik, erran nahi dute jendea gehiago konsumituko dugu hurbileko gauza, gero eta gehiago iruditzen zaitzu, honen ondotik ikasiko dugu hortan edo ez?
Bai, uste dut baiet, bederen hasieran bai, eta hor izango zen pixka bat gure frente bat, hau da, pues, produktoreak edo ekoizleak, postu bat egitea horren alde, ez? Produktu bertakoak, sasoikoak, ekologikoak, eta zen, karo, azmentan bederen jendea ez da gaten hauniz tokitara erostera, orden erosi behar du hurbilean. Hurbilean eskaintzen baduzalako produktuak, jendea gainera, merkeago dira, zapore gehiago dute, osasungarriago dira, orden hori jendea badaki, orden uste den aukera hon bat, produktu horiekin lan egitea, produktu horiek eskaintzea eta saltzea, ez, tendetan, eta, bueno, eta tendentzia izango da hori, konsumitzia hurbil, bai. Agian gero ez badire errepikatzen brote gehiago eta jendea ja lasaitzekin, igual berriro bueltatuko dire bertze ohituraetara, baina bederen orain azmentan, bai, jendea hurbil kontsumituko du, bai. Denetan, ez bakarri janarietan, baizik eta alojamendutan ere bai, tortzen den jendea hurbilekoa izango da. Bertzeak igual gainera ez dute bideatzen edo bideatuko dute hurbilago, bai. Zuk orain arte izaten zenuen bezerua, gehien bat, erran daiteke, kanpotik hau da, estatu kanpotik gutxi etorriko zen, edo bai, edo bazen ja jendea etortzen ditzaizun erran ditu Frantzak bezetokitako, edo gehien bat, erran daiteke, Nafarroa... Bai, gehienetan tortzen zena hori, Nafarroa eta Euskal Herriko guztikoak, Zaragoza, Asturias eta Katalanak haunitz, eta hurbilekoak, gutxi gora bera hurbilekoak. Gero uda partean Valentzia eta Madriletik etortzen ziren gehienak, eta urtean zehar normalki hemengo jendeakin baztan, edo Nafarroa edo Euskal Herriko jendearekin. Eta, orain, bideratu beharko dugu pixka bat gure eskaintza merkatu horietara, ez? Hurbileko merkatutara, pixka bat, bai. Eta azkenik... Bai, atzerritarrak eta etortzen zirenak ziren udan. Eta, jasio ziren tortzen, Europatik zehar, egiten dute lakoz, GR-ak edo bilaldi luzeak, eta Amerikarrak ere banituen, bai, egerteko. Aurten gainera banituen haunitz aleman. Baina, denak, kendutatzen baten bat, gehienak kantzelatu dute, bai, egoerangatik. Orduan, erran daiteke, udako gauzak eta hola, haunitzeiak kantzelatu dituzela batez ere egonaldi egin behar zutenak, ez? Pentsatzen dut. Bai, atzerritarrak denak gehienak kantzelatu dute, beraiek ere ezin dira atera lehen bezala, aeroportutik eta fronterak itxe daude, orden beraien presentzia ez dugu espero, sobera. Eta, abuztu abuztuare begira pixka bat, hasi da pixka bat mugitzen online reservak eta ez zuzenian baizik eta online reservak eta hori ere aldatu behar da, bezeroak nik uste dena teknologikoakin funtzionatu behar du, eta reserva direktak edo telefonoz gutxi izango dira, eta gehienak izango dire, telematikoki edo jasoko dugu. Eta abuzturako, baten bat sartzen da, egidak konturatu nahiz egonaldiak pixka bat murritzago, ganden urtean, baina murritzago, ganden urtean 3-4 eguneko media izaten zen egonaldi bat, aurten izango dire, bi egun edola, media normala, bai. Bai, horra honi zaldi jendeak ere ez daki nola bidaiatzeko ze aukera izango duen, eta pentsatzen dut horrek oraindik jendeari itxaron egonarazten duela, ez da? Bai, alarma egoera baldatzekin eta jakitzekin pensatzen dut jendea jakingo duela nola izan behar den bere bizitza hemendik aurrera, eta orduan pixka bat planeatzen aldu bere oporraldiak nola joan, ez? Orden hasiko dira igual deitzen gehiago. Momentuz dena dago geldirik, bai. Eta konfinamentuak etzen den Miramonean zein godu Belenek? Kanporatera, ez da gure naturaren esker, oxigeno maila ona dugu, baino kanporatera eta segurazki baserrira joan,
amaren gana, eta aspaldiko partez hori besarkada handi bat eta mundu bat ematea, eta, bueno, familiekin eta lagunekin aukera bali medut ere bai, egoteko, bai, hori egingo dut. Baina hori etortzen dena budo eta posible duzun, nahi duzun hori egitea. Mil esker gurekin izateagatik eta saltzeagatik pixko bat zu bezalako jatetxeak momentu honetan duzuen egoera eta baita ere dituzuen erronkak. Mila esker. Bai, zuei mil esker eranitz deitzeagatik, bai. Horrego hartio.